Ba, egunon eta eskapen kasko etortzeagatik, bueno, dakizuen bezala, txirotesiaren bigarren edizioa gertatu da, eta gaude, hemen gaude, ba, eman duenaz informazioa emateko, eta batez ere sariak banatzeko. Bueno, hasi baino lehen, eskerrak eman parte hartu duten guztiei, bueno, proiektua edo egitasmoa aurrera eramaten ibili diren lan taldeari eta baita ere epaimahai izan diren guztiei edo izenak emango ditu. Orduan, txirotesiaren helburua bueno, UEU-den lerno nagusi baten barruan dago, da ikerlari gazteen lana gizarte datzea, eta aldela ikerlari gazteen artean ere sarea osatzea. Jakintzarlo desberdinen artean, komunikazioa eta areagotzea. Hori da gure helburua, igaz sortu zen ideia hau, txirotesiarena, arrakasta handia izan zuen, eta aurten bigarren edizioa egin dugu. 46 txirotesi osatuak lortu dira, igaz baino gutxigo, baina alako egitasmotan zailena bigarren urtea izaten da. Bueno, bintzale, erresena lehenengo urtea, bueno, ideia ona bada, ba nolabait poltsa bat dagoelako inoiz egin ez dena eta orduan lehenengo urte hortan ba nolabait garmei hori dago, garmei hori asetuta ba ja hortik aurrera gauzak korapilatuagoa dira eta ni behintzat oso pozik nago ba 46 tesien kopurua gehienek ezagutzen duzue egitasmoa baina 24 ordutan sortzen diren txioa dira, orduan, ez da, bueno, enberrogeita zei direla euskera aztesia egiten ari dena, gero bukatu berri dutena, baizik eta asko jende gehiago da, baina hogeita lau ordu horietan animatu direnak eta haien nolabai jakindu dira zabaltzeko modu erraiz eta labur batean, ba, aurten berrogeita zei izan dira. Gizon eta emakumeen artean oreka perfektua egon da, 23 eta 23. Posten geha ere, toki anistazunaren aldetik, bai unibertsitate desberdina, munduan zeharreko unibertsitate batzuk. Baita ere, ikusten da, nolabait Euskal Herrian sortu diren ikerketa zentroetatik ere, areagotzen ari dela. Bueno, ba, pentsatzen dut, ikerketa dauden euskaldunak eta nolabait halako egitasmoetan parte hartzeko grina edo aukera. Jakintza arloen artean ere oso aberatsa izan da, arlo guztietatik, esan dezakegu egon direla txioak, eta baita ere pozgarria da ehuneko 30 inguruan 27 izan direla txiolari berriak hain zuzen ere txiotesia egiteko Twitterren kontua ireki dutela bueno hori pozgarria da eta animatzen diegu ba orain txiolari bihurtzeko eta euskera Twitterren eta baia maila handitzeko eta kantitatea den aldetik ere handitzeko eta jarraitzeko bide hortatik. Bueno, gero beste datu batzu daude, uneko 40 irudiak edo argazkiak edo gehitu dituzte txioetan, hau da, informazioa beratzagoa eta multimedia emanez. Bueno, eta gero ja txiotesia bi traolarekin bain bat datu daude, bo, audientzia 100 eta 140 mila
ako audientzia, hori neurri batzu daude hola automatikoki lotzen direna, baina, bueno, umape eskapalatean edo, egun osoan, izan zen lehenengo gaia, ez? Orduan, pozgarria ere bai. Bueno, besterik gabe, esatea, lerna honetan ikerlari gazteen lana gizarteratzen jarraituko degula, datorren urterako proiektu potente bat daukagu lerna hortan abenduan aurkeztuko deguna, egon zaitezte Twitterren zain da informazioa jasotzeko, eta besterik gabe gure konbidatua aurkeztuko dizuet, orain berak hitzaldi bat emango digu, 20 minutu, eta gero ja, epaimaia etorriko da, eta sarien banaketa egingo dugu. Orduan, gurekin daukagu John Matxin Matxain, Txoni Matxain abilduarekin, eta ikerketa buruan eta ibili munduan hitzaldia emango dugu. Segundutxo bat. Bueno, entzuten dira zuen... Gi! Horrein bai ez, horrela hobe. Bueno, nik zutik egingo dut itzaldia, bale? Horrela, erosoago egoten naizelako, zuekon ikusten eta pizkat mugimendua dudalako. Eta horrela gainera punteroarekin apuntatzeko aukera izango dudalako. Bale, bueno, orduan, irabaz da itxo, zera, jakin aurretik nire kontuak entzun barko dituzue, hasik espero disfrutatzea, ongi pasatzea, eta ez pentsatzea berniz isiltzen den tipo astur nau, ez? Orduan, bueno, nik jaso nuen duela egun batzuk proposamen bat, UEU-ko kidetatik, agaur txarlatxo bat emateko. Eta proposamenean esaten zaten, bueno, 20 minutuko itzaldi bat, jo, ba, 20 minutu bai, ongi, arazori gabe, pozik emango dut. Gero esan zidaten, haizu, eta divulgazio lanare kontatzen baduzu, ba, primeran, jo, eta ja, pozik, oso alaiz, ni, kimika kuantikoan egiten dut lan, eta nire lana divulgatzea gustatzen zaitu, oso pozik jarri nintzen, eta hemen egoteko kriston gogukin, baina hor gelitu nintzen, enintzen kontuatu gero zer zetorren. Eta gero zetorren zen, ikertzaile gaztei zuzendutako itzaldean behar nola, eta orduan baina serretu nintzen pizkatxu bat, ez zuen. Zergatik, jo, ni zer naiz, ezan naiz gaztea ba. Ez? Ezat, kao, hor, egon nintzen pentsatzen, jo, ikertzaile gaztei zuzendutako itzaldean behar behar balen baut, agian horrek esan nahi du, nien eizela gaztea. Hala ez horren gaztea, eta hori pentsatuta gero bat kontuatu nintzen bai. Egia da, onartu beharko, nila enaiz horren gaztea. Enaiz horren gaztea. Eta, bueno, alaitasun hori ja pixka bat pasazitzaidan, ja resignazio puntu batea heldu nintzen, eta gaina ez nintzen heldu azkeneko puntura. Azkeneko puntua zen umore puntu bat ere eman behar nioela itzaldiari. Eta, jo, orduan bai urduri jarri nintzela. Nola demontzen emango nik umore puntu bat, kimikari kuantiko korrelako kabezakarratuak bezala ikusita bagaude. Eta askotan, umorea daukagu guk, ba, ez dakit umorea daukagu nala ez. Umore fritia bai, baina zoi gustatuko zaizu hori, auskalo. Osa, pizkatxo bat urduri ban nengo, eta gaina, kuantika hitza entzuterakoan jendeak horrelako monstrua ikusten du. Orduan, okerra gogaindik, nola emango dut nik umore puntutxoa. Zuen aurpegia normalean horrelakoak izaten dira kuantika entzuterakoan. Gaur zorionez, ez dut horrelakorik ikusten, umore puntua, irribarretxo txikitxo batzuk ikusitut, hau da nire umore puntua, gaur ja eman diot horri, eta horrela ja, lasaitasun handiagorekin ja, nik nahi dudana kontatuko dizuet. Eta nik nahi dizuet gaur itzegin, haber, pena merezi duen ala ez, atzerrira joatea, behin tesea bukatuta gero, ala tesea egiterakoan, ala edo zein ikertzaile den formazioaren edo zein periodotan. Bale, nik hori daukat buruan, badakizue gaur egun, arazoak ditugula ez bakarrik Euskal Herrian, edo zein lekutan, estatu mailan batez ere, behin kanpoan egonda gero, hemen leku finko bat aurkitzeko gure ikerketa burutzeko, eta horregatik, barkatu, eta Euskal Autonomia Erkidegoan, hau bai aipatu nahi nuela eustaten datuak, esaten da gure erkidegoan
ez gaudela horren gaizki, baina bueno, hori ez da guztiz egia, ezin gara fiatu, eta iazko datuen arabera ikerketan egindako gastua jaitsi eginda. Orduan, ez gaude besteak bezain gaizki, baina ez gaude ongi, eta hori inoiz ez dugu burutik kendu behar. Horregatik askotan, ze gertatzen da, hitz egiten dugu, Garun ieslariei buruz, ez badirudi hor, fuga de cerebro hori esaten dena, hartu behar dugula maleta, ez, eta alde egin. Ez bakarrik edo zinlekuratik, baizik eta hemen Euskal Herritik kanpo ere bai, alde egin behar dugula. Baina hori egia da, bueno, ikusiko dugu. Horren, hau buruan izan da, zaila denez gero hemen lanpostu bat, zaila dirudinez lanpostu bat lortzea hemen EPE finkoran, pentsatzen dugu atzerrira joatea txarra dela ez dula pena merezi, zaterako joango naiz, bani justo gaur kontrako ideia eman nahi dizuet. Nik uste pena merezi duela atzerrira joateak, gauza askorengatik. Hoien artean, nik itzengo dizuet gauza batzuetatik, gauza batzuetaz. Gauzak iteko modu desberdinak ikasi egin ditzakegu, teknika berriak ikasi ditzakegu gure esparruan, gure jakintzarlo barruan esparru desberdinak ebait landu ditzakegu, atzerrian gauza berriak ikasi, jendea ezagutu egiten dugu ere bai, eta horiek izan daitezke gerora begira kolaboratzaile potentzialak, hori hau ere bai, han gaudenean ez dugu bakarrik ikertu egiten, ere bai, biz egiten dugu, jendea ezagutu, lagunak egin, atera, gauza berriak ezagutu, gure bizitza pertsonalare bai asko aberaztu egiten da, eta gero, sortzen diren arazoei aurre egiteko gaitasuna ere handitu egiten da, zergatik. Hemen ere bai arazoak ditugu ez, baina kanpoan beste hizkuntza batean egin behar dugu. Eta horrek azkenean espabilatzeko, nolabait esateko, beste estimulo bat da. Orduan, nik hau guztia saiatuko naiz kontatzen, nik izandako esperientziarekin, eta nire ingurukoek izan dako esperientziarekin. Eta haber, iruditzen zaizuen, interesgarria, beti ere, atzerrira joatea zuen formazioakekin jarraitzeko. Horren, bueno, ni hasi nintzen atzerrira joaten, aspaldi, horregatik bai, egia da, enez horren gaztea, mila beratzen da, 1986an joan nintzen Erasmus bezala, Utrechtseko unibertsitatera, hemen daukazue, hemen eskuineko argazkian, Utrechtseko unibertsitateko argazki edifizio zaharrena, hola, unibertsitate hau 17. mendekoa da. Eta hemen eskuinen daukazue, hiri honetako nolabaiteko simbolorik aipagarriena eta da, katedraleko dorrea. Hore, nioan nintzen ara ikastera, eta zer espero nuen, hemen ikasten nuen bezala, irakasle batzuk, gauza batzuk kontatzen, eta nik gero estudiatu, eta estudiatu eta gero azterketakein eta pasa, ez? Eta nik ez nuen hori topatu. Nik topatu nuena izan zen beste zerbait. Niara joan nintzen nela, hogarren maila egitera, topatu nuen unibertsitate bat, urte horretan ja ikasleak hasten zirenak ikerketa egiten. Ikerketa zer zen ikasten hasten ziren. Eta nik ikasi nuena izan zen urrengoa. Ikerketa abentura bat zela. Hor hasi nintzen nik ikasten, laugarren mailan, karreran, eta ikerketa ez dela normalean ikasketetan egiten dugun gauza. Irakasle batek esaten diguna ikasi eta gero hori kontatu, baizik eta gauza berriak inork ez dakien zerbait ikastea eta gero irakastea besteei kontatzea. Hori da ikerketa. Orduan, nik zer egin nuen lan, gaur nahi dut pixka bat kontatu ere bai kimika kuantikoari buruzko gauza gutxi, eta kontatuko dut leku bakoitzean egin dudan gauzak aprobetsatuz, ideia simple bat transmitituko dizuet. Nik ikasi nuenan izan zen ondorengoa. Baukagu molekula batzuk, hauek, hemen ikusten balen bauzue, eta hauetatik asko elkartuta daude. Elkartu egiten dira hidrogeno loturen bidez. Eta hauek, molekula hauek, benzokinonak deitzen dira, berdin zaigu hori, kristal sare bat osatzen dute, eta kristalografo esperimentalak kapazak dira kristaloien egitura nolakoa den ikusteko. Datu esperimentalak lotzen dituzte. Zintzu diren lotura distantziak, angeluak eta horrelako gauzake, atomak nun dauden. Zer gertatzen da? Beraiek ez dakitela hori zergatik gertatzen den. Hori dela eta
guk egin genituen kalkulo kuantikoak, jakiteko gauzak zergatik gertatzen diren, bale? Orduan, lehenengo gauza ikusten duzuena da gure molekula hemen daukazuena askoz ere txikiagoa dela, fijatzen bazarete. Metodo kuantikoak oso garestiak dira, konputazionalki egiteko, orduan egin behar duguna da gure molekula txikitu. Batez ere gaia hartan ordenadorak ez zirela horren potenteak. Bale, orduan azkenan zer egin genuen, bueno, ba, gure molekula txikitu genuen, horrela metodo potentzagoak erabili genitzake, eta azkenan lortu genuen izan zen, azaldu ahal izan genuela zergatik esperimentalki lortzen ziren egitura horiek. Eta fijatu zaitezte, ez nuen bakarrik ikasi emaitzak nola lortzen ziren, erakutsi zidaten ikerketa munduan, jarraitu baritugun prozesu guztiak, erakutsi zidaten bibliografia nola bilatu, erakutsi zidaten ze metodologia operatu behar nuen nire problema askatzeko, erakutsi zidaten emaitzen interpretazioa eta gero zabaltzea. Nola zabaltzen zen artikuluen bidez, kongresuetan, txarlak ematen, eta gainera ingelesa teknikoa ere bai ikasi nuen. Eta hemen daukazu adibidez, han publikatu genuen artikulua. Hau niretzat izan zen izugarria. Hau niretzat izan zen izugarria. Hemen, nik ikusten nuen nire lagunak, betiko martxan ikasten, eta nik izan nuen aukera, nire sentitzen zen privilegiatu bat. Honek eman zen aukera pixkat apreziatzeko eta ikerketa pasioz ikusteko eta indarra asko, bueno, nik nahi nuela, sentitu nuen nik nahi nuela ikerketan jarraitu. Horban, nik nire bi urteko esperientziari bukatuta gero etzuli dintzen Euskal Herrira, hemengo unibertsitatera eta hasi nintzen tesia egiten, eta hemen topatu nuen izan duzen hurrengoa. Taldekide gehienak ere kanpoan egonda zirela. Talde burua egon zen, egon zen Kanadan eta Estatu Batuetan, postdoc batzuk zeuden Euskal Herrikoak zein kanpokoak, internazionalak ziren, tesia egiten egon zirenak, nirekin zeudenak tesia egiten, ere bai, Erasmus bezala kanpoan egon ziren, eta gainera aukera geneukan kanpora joateko tesian zehar. Eta hori, niretzat izan zen nolabait martxan zegoen gurpil batean, montatzea. Gauzak oso horrez izan ziren niretzat. Nila oitutan nengoen ikerketa mundura, eta esatu nintzen taldean martxa berdina, niko landan aurkitutako martxa berdina. Orduan, nik tesian gonaldi aprobetsatuz, aukera izan nuen Cambridgera joateko. Eta han pasan dituen, hiru hilabete, Cambridgen. Cavendish laboratorioan. Eta, bueno, laborategi hau, egia esan, Cambridge oso unibertsitate handia da, oso zaharra, badauka, ia 900 urte, eta Cavendish laboratorioa, hau sortu zen, Henry Cavendish fizikariaren omenez, tipo hau izan zen fizikari eta kimikari bat, 18. mendekoa. Orduan, fijatu zaitezte, ze jendek lan egin zuenan, igual ez dira ezagunak zuentzat, baina oso garrantzitsuak izan ziren, adibidez James Clerk Maxwell, honek egin zen elektromagnetismoaren teoria garatu, 19. mendean, batan lan egin zuen ebai Joseph John Thomsonek, honek elektroia deskubritu zuen, lan egin zuten batan ebai Watson eta Crickek, DNA-ren helize bikoitza aurkitu zutenak, eta fijatu zaitezte, horiek han egin zuten lan, laboratorio honetan. Eta gero aparte, beste jende famatu hauek, Newton, Bacon filosofaria, Darwin, bertan egin zuten lan. Hau niretzat izan zen ere bai pixkat izugarria, pentsatuko duzu, hau hemen bakarrik izenak ikusten dira, hauek egin dut zuten lana, izugarria zen, eta denakan ikustea, museotan, bertan egindako lana, zenolako baleabideak zeuden unibertsitatean, eta nire ikerketa egiteko pasioa handitu egin zuten. Ni azkenean ikerketa bizi dut pasio bat bezala. Eta bertan ikasi nuen beste gauzatxo bat. Ez dizuet asko kontatuko nanoteknologiari buruz, hemen beste gai batean sartu nintzen bertan, eta ikasi nuena izan duzen teknika berri bat Euskal Herrian egiten genuena egiteko, baina ezin genuena egin. Eta zen azkenean, nanoegitura desberdinetatik abertzen zen egonkorrena, erabiltzeko bat tresna. Eta
ikusi zera, egindako lanarekin beste artikulotxo bat egin genuen. Ikusten duzuenez, kanpora joateak ekartzen duena da kolaborazio berriak, argitalpen berriak, ikertzeko aukera berriak. Eta gero, baina, tesia bukatu nuen, Cambridgetik bueltatu nintzen, tesia bukatu, eta postdoktora joateko garaia heldu zen. Eta ni, bueno, nora joan nintzen eta Suediara. Suediara joan nintzen, Leif Erikson deitzen zen tipo baten gana. Leif Erikson ez zen horrelako bikingo bat, Leif Erikson badakizu bikingo famatu izan zela, ibili zela Ameriketan eta hori, baina, bueno, nik ezagutu nuen Leif Erikson ez zen tipo hau, baizik eta beste tipo normal bat, horrelako tipo osoko estandarra, eta Orebroko unibertsitatera joan nintzen. Eta han egin nuen izan zen gai aldaketa handia. Hasi nintzen biokimikako munduan, biokimika konputazionala. Ni orain arte, ibilean nintzen kristalekin, hidrogenoloturekin, ibilean nintzen nanopartikulekin, baina gauza bizitzako molekulekin nola dut esateko ez nengoen ohituta lan egitera. Orduan, hasi nintzen proiektu batekin, erradikalak, hau ere, oxidatzen gaituzten molekulak, eta antioxidatzeien arteko elkarrekintzak aztertzen. Orduan, han ikasi nuena ezen teknika berri bat, Inglaterran ikasi nuen moduan, han ikasi nuena izan duzen, metodo berdinak erabilita, problema ezberdin bati aurre egiten, hori ikasi nuen bertan. Orduan, ez nuen bakarri proiektua burutu, proiektu gehiago burutu nituen, eta horrek lagundu zidan gero, nire oraingo lanpostuan nolabete esateko lortzen lagundu. Eta proiektu bat idatzi nuen, eta horren arabera lortu nuen Ramon y Cajal, eta ben dago ikertzaile moduan. Gure artikulotxoak ere bai bertan egin genituen, eta horren arabera nolabete esateko, hau da, pixka kontatu nahi nizuen historioa, ez? Igual azkarregi joan naiz, asuntua da, zerbait ikasi dugu kuantikari buruz, pixkatxo bat bai, gure kimika konputazionala, hemen bakarri kimika jartzen du, baina kimika konputazionala hau lotuta dago jakintzarlo askorekin, nik erakutsi dizuet hidrogeno loturak, nanoteknologia, biokimika, baina lotuta dago edozein, oiaia edozein jakintza arlo askorekin, hogeienekin. Gu konputazionalki egin dezakegu laborategi batean egiten den antzeko zerbait. Horretarako erabiltzen dituguna zer dira? Horrelako ordenadoreak. Hemen egiten ditugu gure esperimentuak hau da, Euskal Herriko Unibertsitatean daukagun superordenadorea, harina deitzen dena, eta hemen gure metodoen ekuazioak askatu eta emaitzak lortzen ditugu. Eta fijatu zaitezte, esan dizuet ere bai, hasiera batean gure molekulak oso txikiak izan behar zirela, ezin genituela molekula handiak tratatu. Nio fijatu zaitezte urten arabera, ordenadoren potentzia zela eta zenolako molekulak kalkulatzeko gai garen. Hemen, 1920 markadan, kuantika sortu zenean bakarrik bi atomoko molekula kalkulatzen ziren. Hau da molekularik simplena, hidrogeno molekula. Gero ja, pizkatxo bat urte batzuk pasata gero, 30 urte pasata gero, metanoa kalkulatzen aldu ziren, bost atomo. Gara hartan, ekuazioak eskuz ebazten ziren, eskuz egin bazten guztia. Urteak pasa ala, zikatu zaitezte ja, 80. hamarkadan, Fullerena daukagu, eta ja, gara hontan, ja, entzimak kalkulatu ditzakegu, urarekin 1000 atomo, eta hori zergatik da, hori da, informatikari esker eta ordenadori esker. Hori da pixka kuantikari buruz kontatu nahi nintzuena, ez nahi sartu ekuazioekin, ez nintzuen zuei beldurra eman nahi, ez ezarrez. Eta gero, atzerri da jateko, nik uste dut ikusi dugula, hau ez ziren nire esperientziak, nire taldekoek egin dute antzeko zerbait, ibili dira Oxforden, ibili dira Estatu Batuetan, ibili dira Italian, Europan, Frantzian, Suedian, nik uste dut oso aberasgarria dela eta gainera, gero, hemen egiten dugun lanari oso favorena egiten duela, ze azkenan ohituta gaude lan egiteko modu desberdinetara, arazo badaukagunean ez gara saiatzen beti modu berdinean konpontzen, badaukagu tresna desberdinak konpontzeko, orduan,
Nire kontseilua zein da, pentsatzen balen moduzo joateala ez, kanpora, ba, baiet. Alde egin, disfrutatu, pasorekin bizi zuen lana, zuen ikerketa, joan zaitezte jende ona dagoen lekuetara, eta jende ona esaten duenen ez dut esaten ikertzaile onak bakarrik, esaten dute bai pertsona onak. Bale, pertsona onak oso garrantzitsua bidea, ze azkenean lan egiteko giroa ona izango da, gehiago ikasiko duzue, gehiago disfrutatuko duzue, eta dena doa elkartuta. Eta horrela zior nik ustuz gozatuko duzula, baina hauek dira nire hitzak, baina nik ez dut bakarrik nik hau esaten. Barkatu. Ez dut nik hau bakarrik esaten. Iaz Nobel saria irabazi zuen fisikari biologikoa, biologo fisikoa, Michael Levitt, berak esan zuen duela gutxi, itzaldi batean, ondorengo hitzak. Duela bi asteko gauza dira. Figatu zaitezte, izan, be passionate, be persistent, be original, be kind and good. Figatu zaitezte, nire hitzak eta hauek oso antzekoa dira, eta honek Nobel saria ikasi du, eta honek ez du esaten izan marzerezela kompetitiboak, beti emaitza honenak, lortu behar dituzuela, ez du hori esaten, hori beti honen ondorioa izaten da. Honen ondorioa izaten da. Etxenikek berak ere, duela urte bat edo bi urte eman zuen txarlan, ikertzaile gazteei zuzendutako txarlan antzeko hitzak izan zituen. Orduan, nire gomendioa zein da, hartu maletak, bai, Euskal Herritik kanpo joateko, hori izango litzateke hemendik, Euskal Herritik kanpora joateko, baina gero, hartu maletak berriz ere Euskal Herrira bueltatzeko. Aukerak, agian ez dira honenak izango, ala bai, nor daki, baina hori ez dago gure esku, gu saiatuko gara, aukerak alik eta gehien eta gobernuak eta forzatzen. Baina zuek ez galdu zuen pasioa ikertzeko arazo horregatik. Hau da nik kontatu nahi nizuena gaur. Mila esker zuen arretagatik, eta orain, sari banaketa berehala egongo da, eta hori da zuek gehien nahiko duzuena. Markatu. Hori dela eta isiltzen naiz, eta ja Iñaki nahi duzunean pasatuko dizuet. Itza. Bueno, ba, sari banaketara pasako beha, aurretik, ba, epai maikideen izena esan, gurekin dauden Ainhoa Latatu eta Iñaki Larrea izan dira bi, eta Mexikon, eta ezin etorri izan dena, Mexikon dago Nitzia Labetxaga, Kike Amonarriz, eta Koldo Garziare hemen dago. Ba, beraiek bildu dira, eta erabaki bat hartu dute, eta orain esango dute zein den erabakia. Jaitsiko behar, eta beti. Bueno, egun hon guztioi. Atzo jaso nuen apur bat enkargua, gaur zuei apur bat epaimahaikideen iritzia do zuei emateko. Egia esan da, niretzat zaila egiten da, nolabait esateko modu lergarrian eta modu originalean zuei azaltzea zein den apur bat egun hauetan epaimahaikideok bizi izan duguna. Koherentziagatik, pentsatzen egon nintzen, koherentziagatik igual zeitxiotan, zehunda berrogei karaktereko zeitxiotan, apur bat epaimahaikideok bizi izan duguna, kontatzea izango litzateke, baina ni igual naiz oso tipo ulergarria, ez da ere oso originala, eta horregatik laburtzeko gaitasuna ere mugatu samarra daukat, eta horregatik sei hitz eta hoien hitz hoien azalpenarekin saiatuko naiz laburbiltzen apur bat epaimahaikideok bizi izan duguna, lehendabizikoa izan zen ilusioa. Ilusioa olako lehiaketa batean parte hartzeagatik, kasu honetan epaimahaikide gisa, esaten genuen, ze aukera ona, euskal ikertzaileen lanak ezagutzeko. Eta hasierako zera hori izan, ilusioa daukagu, horretan. Bigarren hitza, plazera, nik uste dut gustagarria izan dela, zuen lanak irakurtzea,
eta apur bat zuen lanen berri izatea, ez? Eta gaina esaten genuen, jo, baitu, honek, traola honekin, baitu, txiotesia bi, honek egin du hau, besteak ez dakiz, bo, ze originalak, ze ulergarriak, ba, polita, ez? Baina apur bat ilusioak eta placer horrek utzizioten tokia burua usteei. Eta burua usteak etorri ziren, puntuazio edo valorazio kontuetan. Esaten nuen, jo, hau bikaina da, baina eske hau ere bai, eta hau ere bai, eta hau ere bai, eta esaten nuen, ostras, eta orain zer, ez? Eta, burua usteak, izerbiak, nekeak, zailtasuna, konplexutasuna, sinonimo asko erabil daitezke horretarako, ez? Eta hil horretatik uste dut dagokigula aitortza egitea, ez? Ba, nik uste dut maila bikaina egon delako, agian ba, kopuruan iaztikona jeitsi egin da, baina kalitatean, ba, esango nuke kopurua jeitsi arren, kalitatea ez dela jeitsi, are gutxiago, ba, nik uste dut kalitatea handiko lanak egon direla, ez? Zer bat itzenoa? Lau. Bueno, ba, hori esan da, ja, goratzeko, bai, bosgarren lana, bosgarren hitza barkatu, interesgarria edo, ez? Interesgarriak izan dira zuen lanak, eta nik uste dut interesgarria dela, nolabait esateko, zuen lan hoiek jendarteratzea, ez? Iruditzen zaigu lan hoien berri eman behar dela, ez? Eta ja bukatzeko, seigarren hitzarekin izango litzateke, gonbidapena, ez? Gonbidapena etorkizunari begira, ba, etorkizunean zuen lan hoiek plazaratzeko. Nik uste dut hitzaldian ere akurat mezu hori jaso dela, ez? Ba, argitalpena, kongresuak eta abar, baina nik uste dut zintzo ere jokatu behar dugula eta nik uste dut egiten ditugun lan guztiak direla baliagarriak gure jendartea, gure gizartea hobetzeko, ez? Eta nik uste dut lan handia egin behar dugula lanak aldizkari edo foro zientifikoetan zabaltzeaz gain ba jende arruntengana edo pertsona arruntengana ere ba edatzeko helarazteko, ez? Eta horregatik ba etorkizunari begira gonbidapena nolabait esateko ba zuen lanak dibulgatzeko eta dibulgazio lan horri indarra emateko. Izan daiteke Twitter bidez edo beste tresnen bidez, baina nik bai ba hori, ez? Epaimaikion izenean ba gonbidapena luzatzen dizuet ba jarrai dezazuen ba honekin egin duzuen saiakera horri ba jarraipena emanez, ez? Eta labur ez dakit 140 karakteretan, baina motz esan da apur bat epaimaikideon hitzak. Eta besterik gabe igual hasiko gara sari banaketarekin, Ainhoa, lagunduko didazu. Bueno, esan bezala oso zaila izan da, batzuk irabazi duzue, baina nik uste denok ere basaretela irabazle, tesi bat edo ikerketa lan bat seitxiotara ekartzea oso zaila da, nik ez dut irudikatzen nire burua hori egiten, eta bueno, hemen gure erabakia. Lehendabizi originala edo originaltasunaren sariarekin hasiko gara eta txiolari originalenari dagokion saria doa Eneko Bidegainentzat. Itzatzuk, Eneko. Bueno, labuk. Karaktereak ez dira zenbatzen ahoz nintzo diren nien, baina egia jateko aitortu behut hartzen enola parte hartzeko asmorit. Azken momentuan animatu nintzen eta iaz parte hartu nuen eta enuen gogorik iazko gauza bera errepikatzeko. Eta, bueno, banabila azken aldian bertsoak bultzatu naiz modu parte hartzaile batean Twitterren eta hola, eta bazergatik ez bertso bidez azaldu nire tesia sei txiotan, zortziko txikiak ez ziren kabitzen, orduan kopla zaharen autua egin nuen, eta uste dut bizitasuna irabazi zutela bertso horiek zortziko txikiaren ordez kopla zahara izanik. Eta ni bereziki parte hartu nuen parte hartzeko eta jolasteko,
eta ba meretzat hitza da jolasteko tresna nagusi eta nagusia, eta ba hitzarekin jolastea erabaki nuen, eta ba gauzatik eta ba, mila esker. Bueno, niri egokitu zai lehenengo saria emotea, txiolari ulergarrienari, eta irabazlea izan da Itziar González Dios. Bueno, eskerrik asko guztioi, ez dakizu esan, baina, bueno, nire lana nire tesiaren partia da, ba, testuak ulergarriagoak eta errexagoak itea, eta ba, ariketan moduan, hoi proposatu nion nire buruari, ba, nire tesia aurreko urteko txioak hartu, eta nola eman horiek modu alik eta simpleago batean, eta bueno, ba, emaitza ona izan da. Ez que mila esker guztioi.